Naren bila Ibar, Tornero, egalean, erdira, Txiki Lonbrainak atzean badu laguntza, hor da Espin, erdian Inigo Roz, bere lekuan berriro, utxa handia egin du pasean, baloia aurkariari eman dio, luze jokatu du Lemoak, abantei guztia izango du hor Xabi Iruretak, arean sartu horretik astindu du baloia hankarekin. Altuna, hor ere protagonista, bi gol sartu ditu dagoeneko Ibarrakoak, ligan dagoeneko 3 daramatza. Galdu egin du hor baloia, Markel Roblesek kendu dio. Atzera orain Eibar, pasean utxe egin du Lekeitiarrak. Alboko sakea Ibarrek aterako du. Festa orain, Armaietan, Eskozia Labrabakoak kantuan txaloka, denetarik bizi izan dute gaur. Dira bai, gaurko honetan, aspaldiko partez Eskozia Labrabakoak eta Lemoazalek zalantza bat izango dute. 2 eta 3koarekin, Jon Orbegozok sarturiko gol hori, jokoz kanpoko adierazi duena, hala ote zen edo ez. Bai, baina bueno, hori ja... Hori alperri da. Baina askotan izaten dena da... Zer egin du alkaldeko orain? Ez kanpora, Markel Robles dago hor. Ez dauka beste aldaketarik, Lemoak. Gabri da baloi bila indartzu eta... Golpe bat eman di, baina bueno. Eta hori golekoa han bukatu da, txistoa jota zegoen eta hori ja hor bukatu da, ez? Bestaldean Arrobarrenen baloiaren nahiz eta baloia sartu han gelditu da baita ere. Bueno, guztetek gauza hori alde batera utzi behar dira, ez? Hemen eskuan izan duzu, gaina momentu batean nagusi izan da, Eibar oso gaizki zegoen eta bar, eta hor, bueno, ez dezu aprobetxatu, aukera askor ez dezu izan aprobetxatzeko, baina bai, ondia baloiak are inguru horretan, eta falta bat izan duzu, area txikian, zure alde, hor daukezu aukera, partidua erabakitzeko. Hori ez da gertatu, eta gero hurrengo jokaldian bestaldekoak etorri dira, ez? Tornero berriro, baloia eraman du Tornero, kare hartzean, pasea barrutik, atezainari iritsi zaio azkenean. Samuel Aserre, bota kendu egin diotela esanez, falta eskatuz. Begira nungeratu den, orain ez dago jokoz kanpoko jokaldirik. Ia errenka bota gaizki jarrita baina irten egin behar izan du. Ez dira Ibartarrak hortaz konturatu. Erasoan Gabri. Ia aurrean, ezin baloia astindu. Berriro baloia Ibartarrentzat, Txiki Lonbraina. Orain Ibarrek asmatzen duen hori egiten. 4 eta 3, hala ere, ez dakit. Ez da erresa gaurko partien olakoa izan den azaltzea, esan nahi dut, askotan makina bat golik gabeko partida ikusi ditugu, gaurkoa baino behintzat hobeto jokatutakoa. Hori da, askotan gola balima saltza, 4-3koa ezin dezu zen partio txarra izan denik, saltza hori. Aspertu ez gara aspertu, egia. Hori da. Partidua bera, nik uste partio kaskarra izan dela. Partio kaskarra esan nahi dut, teknikoak eta utz asko egon dira. Entrenatzaientzat ona, grabatuko zuten, gero aztertzeko, ez da? Zer egin dugun gaizki? Gero, gol ona ikusi ditugu, hori kontuan hartu behar da, hori gira da, baina gol ona ikuste zuen esan partidu ona izan denak, Eta Lemoa erasoan, dena bakarrik egin nahi zuen area barruan Angel Gandarak, azkenean kendu egin diote baloia. Utzi ere hala egin diote, zen ere Eibarreko atzelariak elkarri begira, eta aurrera egiteko utzi diote. Juananek badauka horri buruz teoria bat, bi zeuden, erditik sartu da, eta normalean bat abesteari begira. Bi tortze balein badira, kinu egin alde batera bestea, eta gero erditik jun. Egia da, askotan gertatzen da. Eta beti libre, beti. Gaina, biak gaizki goten dira, atearen bideo hori tapatu beharrean, tapatze dute egaleko eta erdikoa. Eta bideo hori beti libre. Bat abesteari begira. Txiki Lonbraina, baloia atzera. Añibarro, zentralak gora, Arruabarrena, Tolosarrak ezin kontrolatu, sarrera egin diote gero Altunari lurrean geratu da Ibarrakoa, Serre joan da gero Arruabarrena, min hartuta lurrean Jon Altuna, erasoan jarraitzen du Lemoak, azken unean Añibarrok kendu dio baloia, Dani Suarezi. Bi berriak ari dira izaten orain erasoan protagonista Lemoari dagokionez. Suarez eta Gandara, baloia alde batetik bestera Espin. Borjaren aurretik. Falta erasoan, bai, gorputza nola sartu duen epaia bertan zen.
Eibarrek aterako du. Ez da lasai izango Manis Mandiola aulkian. Lasai nola izango da, minutu batean buelta mandiote markagailoa. Horregatik, 51. oraintxe beteko da, 4 eta luzapena partida bukatzeko. Oain, Lemoari gehiago kostatzen zaio, gol aukera sortzea, utxens partida kontrolatzea, ez? Baina, ikusita ze gertatu den, hemen inor ez dago. Gabri eta Altuna, Bingen partido hona egiten ari da. Gabri kendu egin diote. Eta Torneroren golean, sartu du baloia. Egin du erdirak eta Txaloak orain Gabriren borrokarentzat. Jokalari gogorra da Gabri, Oian borrokatzeko eta alboko sake aterako du Eibarrek, Bingen erdoziak. Luze aterako du Arruabarrena. Lemoak urrundu du. Añibarrok moztu du buruz. Añibarro eta Balin, bi zentralak orain. Espine galean, beste galean Bingen. Hor, ez dago inoren faltarik. Biek antzeko gauza egin dutela esan du epaileak. Tornero egalean. Iker segin bere aurrean. Keinu egin du berriro erdira joan da. Txiki Lonbrainak berreskuratu du Eibarrentzat. Gorros, Lonbraina, atzera Bingeni. Gabri. Zer egiten duen Gabri, erdira. Keinu bat. Keinu bat zauken jaurtik eta egiteko bultzada bat nabaritu dut aurke ditu da, ez gora eta ezbera. Eta Añibarrok orain zuzenean kanpora bota du. 3 eta 2. Eta Manis Mandiola kirioak dantzan. 3 eta 2 izan dut. Aspaldi zen hori, 2 eta 3 jandira. 4 eta 3, Eibarrek 4, Lemoak 3. Kirioak dantzan, lasaitzeko eskatu ez epaia, eta ja nik uste luzapeneko denbora ere zehaztu daukala. Partida bukatzen denean, Bermeora joango gara estropadak. San Miguel Ligako azken aurreko estropada izango duzue gaur Bermeotik zuzenean, eta ez hori bakarrik, playoffa ere bai jokuan. Datorren urteko San Miguel Ligan izango diren 2 postu jokoan, gaur eta bihar. Gaur Bermeon, bihar Portugaleten. Baina hemengo Aipuruak oraindik ez da bukatu, baloia atzera, alkalderia atezainari nahiko lan baloia ateratzeko. Lemoak azken saiakera egin beharko du oraindik. Eta egingo du noski Samuel Piete egalean, baloia kontrolatu du, erdira egin du. Eibarren zelaian dagoeneko Bingenek eskubiz ez du ondo urrundu, baloia beste aldera, Lemoak erasoan jarraituko du. Daniel Suarez, Txiki Lonbrainak berreskuratu, Gandarak gauza bera egin nahi zuen Lemoarentzat baloia atzera, Xabier Iruretak urrundu du. Arrobarrena bularrez etxin nahi zuen, Markelek kendu dio. Minutuak aurrea, berreta 4 minutu. Oñatz. Arsenal usatzen duen. 3-4 bat minutu adierazi dio epaileak lehen zelaiko arduradunari. Gorka Martinezek atzean utzi du, begira zentrala nora joan den, eta ez kornerrean, Erramate bila, Gorka. Jokaldia ezin egin, eta orain lanak. Luze, baloi luzea eta ona, pase ona. Arrobarrenak baloia babestea erabaki du, gora egin beharrean, beste aukera bat ere bazuen. Baina, derra falta. Atzera jokatu du, atzerago, eta azkenean Añibarrok, Xabiri, Iruretari. Honek hankarekin atera du. Arrobarrena, ezin baloi horretara iritsi, Dani Suarez, Tornero, Altunak aurrera begiratu du. 3 Joseba. 3 minutu luzatuko dituzte bai. Horixe da geratzen dana partida bukatzeko. Tornero eta Altuna egalean. Ibarrakoak hor jarraitu nahi du, Tornero hori eman dio, Tornerok berriz ere Altunari, ere ez da ondo emandako pasea izan, indar gutxi, eta Lemoak berreskuratu du, Lemoarrek atera, indarrak ere, Bai, logikoa da, ez? Honen fresko da ona egiten du aurrea, baina nahiko larri daude denak, Baina luze jokatzea da, batzuena bere joka beti hori izan da. Eta Altuna lurrera zelai erdian jarraitzen utzi du epaileak, Altuna nahiago izango zuen
falta adieraztea, eta gero